Bai, partidu arraroa izan da, oso ondo hasi gara, eta bi golak sartu ditugu, joko ona egiten, eta gero ez dakik geldialdi asko egon dira, bai lehenengo zatian, bai bigarrenean, eta bueno, bai gero gola sartu digutenean, gero zaila jarri da partidua, bita batekin, edozein jokalditan gola sartzeko aukera beti gauten da, bai joko zuzenean, bai erdiraketa baten, eta bueno, ez dugu hirugarrena egin, eta bueno, azken arte horregon gara, partidua ondo defenditu dugu, eta posik, ez? Bai, ez da erreza, asko baloratu behar da, ez da errezan ematen du etxean beti irabazi behar dela, eta orain arte 4 partidu irabazi ditugu, 4tik, eta baloratzekoa da, oso posik, ze gaur partidu zaila zan, eta euran golarekin zaila jarri zaigu, eta bueno, atera dugu, eta posik taldeak egindako lanarekin. Bai, hemen partidu guztiak oso zailak dira, ikusi behar da beste taldeak ere ez dutela errez irabazten, eta bueno, denboraldia hasiera da, beti daude gauzako hobetzeko, baina azkenean posik taldeak egiten duen lanarekin, dagoen konpromesuarekin, eta bueno, orain datorren asteari begira, saiatu etxetik kanpo lehenengo garaipena lortzen, ezta.